Eta ikastolan izenaz, oso postasunagaz egonaz ikastolan. Joeten nintzen eiken, norbait falta bazen, esatu zuten bai, Carmen, torriko zara? Iko egonaz. Eta egoten nintzen, baina ni titulan enneukan. Orduen, falta zen neska bat, igorreko apurbeta aurreratxu hau, eta eskatu eguen altaberen ikastolan, urtetzeko. Baina, enbio zen 15 egun edo ez da izer desde que pides, hasta que te dan. Eta horrek 15 egunegaz egon nintzen beragaz. Eta urte osoa beragaz egon nintzen. 52 ume euki ginu zen. Eta horrepe baideko, haizu baino lehen esan gotu. Baten etorri zirenik, tenemos que poner la bandera española. Asi, hartu notzen Berrojalbizeri eta Utenetzeri. Fue el guarda sobilena eta esan, que te den la bandera, que no tenemos nosotros bandera. Joen ziren. Ha dicho la señorita que nos des la bandera española, que no tenemos bandera española. Bueno, pues hasta que pongáis, te perdono, pero si no, tenéis que poner la bandera española. Joen ziren, más majos que las necesitan. Eta egona zena esaten, zer izen da? Zeran hasi zinen ikastolan baten ordez. Joeten nintzen, eta ordez egoten nintzen bera etorri arte, eta andereñoa egon bier zeuena kolegioan, ezin izen zeuen etorri, ze 15 egun harinau eskatu behar dozu la baja en el colegio que estás. Hori izen zan olantzik. Eta horre, 15 egunak egon nintzen ni umeakaz. Eta etorri zenean, ja, segidu neuen urte guztize beragaz. Eta gero, ezauztien, zu buruzu ikastolan egon da, hombre, nire asuma hoize da. Eta orduen ezauztien, klaserik ezin dozule zemon, ez teko zulez titulorik, emungo zu idazkaritzan. Eta idazkaritzan urten hartino, egona zantzen. Jotake. Eta oso pozik, oso pozik. Geuz etxarrape bai, egon dira, mingarriak bat barriz, keieuen, minasko jeuen. Benetan ni oso pozik egonaz ikastola, oso pozik. Umeak ondino garren, maitatu ituztie. Batzu ja, dekiez umetsuak, beste batzuk nobiziegaz, ez da izer, landa guzti ikusten dituzten bakoitzien, datoz, nolako maitasun ganagaz, bai. Horren lekuko neu ere banaz. Eta, maitasun horren lekukoa behin baina goiatan ikusi dudalanik. Bai, neu bai. Eta hor, bai euki genuen problema bat, hor bota irezen andereño bi, bueno, kategoriakoak. Bego Getzuraga eta Amaia Azurmendi. Ziren beti las cantantes esaten dana, ez da? Reivindikazioak eta ez da izerretan, eurek urtetan eren beti. Eta orduen, horrek egon ziren alojo abitor los de la junta directiva. Eta bota ieresan, eta, bueno, izan zen disgustuet niretzako terriblea. Eta urte neuenean, esan otzien, niretzako hori zendala, geuzer txarrena, paseoten zenakan, txarrenak, benetan. Bota biesen, ez da? Bai, bota ierezen, bai. Bota ierezen. Eta barriz, sinarten iparte esaten dana. Ez hautzien, que no tenían título de... Ez que, ondirez, hainbeste titulo, eta besteak etorri zirena beren ostetik basekiena, titulua basekien. Horregaitik, baina, euro, egon direzan, igual, 10 urte lanean, eta oran, por el título de Pipilis Pobilis, kalera. Ez que, zen, benetan, eta bestiek multipese, las que se quedan más bien que no sé lo que... Nire hori, notuzte, amurru bet,
hori izango zen publikazio... Publikazioa, la publicación famosa. Bueno, hori be pasatu gino. Nik azkenien neuen boteu bateri, no le boté. Aquí falta un voto, el mío, esa no tiene. No voy a votar